Eta horre Alaveseko entrenatzaileak pixka bat ez dakite, baina argi jokatze bali madu, igual Morcillo kanpora atera, Moia barrura sartu, igual hobeto jakinda hortikan igual arrisku gehiago izango duela. Denboraldi hasieran gainera horrela jokatzen zuten, Moiak zentral postuan ezkerretik eta Morcillo hegalean ezkerrean. Casares, Salcedo, Óscar Martínez, ez dago jokoz kanpo. Calderon baloi eskearean sartu da, ondo kendu diote. Notera du Castellano, Kalamo, Zorruti bestaldetik. Carliñosekin jokatu nahi zuen, hau lurrera joan da, ez dago faltarik epaiaren ustez. Óscar Martínez berriro pasea Espartzari, Casares. Azar egiten duen Casaresek. Calderoni eman dio, baloi eske berriro Casares, berarentzat da pasea, area barruan, bakarri lurrera joan da, kindu bat egiten hasi, beste aldera egindu, ateko sakea. Esparza jokatzen hain aurrelari bezala, referentzi bezala. Óscar Martínez egin du bera, pixka berago etorri, askotan gaina saltzen da Calderonen egal honetan, eta Esparza da gero sartzen dena aurrelari horrematea egiteko bide horretan. Baloien aberreskuratu du Carliñosek, azkenean Iban Malon gurutzatu da, eta berak atera du baloia. Falta. Hiru lau estik bota dizkio, segidan. Eta temperatura aldetik nahiko ondo esango nuke, urtarrian gaude, Gasteizen normala da, hotz egiten du, baina horreko egunetan uste dut. Gara du, gutxiago izan dituztela hemen Gasteizaldean. Eta ateri, momentuz, Joseba. Alaxe da bai, eta jarrai dezala hola. Casares, azti joan, azkenean Juri kendu dio baloia. Atzean utzi dute Brit, Carliños. Alaveseko jokalari bat lurrean min hartuta, eta epaileak falta. Azkenean, eta Tome txartel eske. Bai, era bat, gogorra dela lehen partido hasi aurretik esan digunean zentzu guztien izango zen. Falta askotxo ari da egiten bere estrainekoan, Carliños. Bandera lainak aterako du. Baloia gora, Óscar Martínezen bila. Honek buruz ikutzea lortu du. Calderon eta Kero leian eta kornerra bai. Real Unioneko 7 zenbakiak ikutu du azkenean baloia. Eta kornerra aterako du Álvarez Tomeren taldeak. Real Unioneko jokalari guztiak atzean, area barruan, defentsa lanetan, denak. Alaveseko 6-7 erremate bila. Hortxe baloia gora. Otermin irten da atzelari batek urrundu du alare. Kontrola, errematea eta barrura. Berriro Óscar Martínezek. Kontrola oso nahi izan da atzelaria horrekin gainditu du. Bigarren gola sartu du lehen zatia amaitu aurretik 2 golak. Berak sartu ditu Óscar Martínezek 2 eta 8. Oso ondo bideratu du partida Alavesek. Uste hortikan gole bat tortzeko aukera zegoni, errematerik ez dalako egon, Alaveseko jokalari batek ez da joan erremateratzera, bi Real Unioneko jokalariak eta tesaina baloi urruntzera jondira. Eta utzi egin dute, utza handia egin dute, lehenengo urrundu dute, baina baloia hor ikusten da. Bi jokalari eta tesaina. Urruntzen dute, ikutu egiten dute, eta gero hor jokalari asko bai. Lekuz kanpo atezaina. Bai. Eta errestasun gehiegi, horre baloi bila jundena ere. Castellano izan da, itxu joan da. Ez dala jun behar juteagatik, nik jun naiz, zu juntera zentzuri, askotan ez da garrantzitsua baloi hortara jutea, baizik eta besteak hartzen duenean, minik ez egitea. Zu pasatu egintzera, handikan pasaba. Bera pasatu eta gero inorrez, taldekiderik ez laguntza ematera, kontrola egin, buru altxatu eta oraindik
libre zuen Utza hundia izan dela, ez? Ala eta guztiz. korner batean. Utza hundia Real Uniko jokalarina, baina gero ondo Oscar Martínez berriro ere, baloia ondo joaz. Bi gol eta bi bukaera hon, biak ondo. Eta leku honetara berriro ebida oain zelai erdian tortzen den, Esparza da bera leku hartzen duena, eta Esparza espalima sartzen bi txikiak, bitako bat, Calderón, edo Casares dira hor inguru horietara juten diranak, eta hor nahazten ari dira, ez? Eta Real Unionek kaso honetan esinean bezala, ez? Atzeko lerroa kaso ikuste bali madur Real Unionena, Castellano ari da jokatzen alde batean, Kero ari da bestaldean jokatzen, Ladero da pixka bat mantentzen duena bere lekuan naiz, eta berak igual eskubitik gehiago jokatu, eta Juri da bestaldetik. Oso berria, atzeko lerrori. Askotan ikusi dugu Gabarain, Sarasola bera ere ezkerregalean, deskarga, esnaola, eta gaur une honetan Juri, Ladero, Castellano eta Kero atzeko lerro horrek iruditzen ez entrenamentuetan ez duten jokatuko alkarrekin ego. Hola tokatu da, iruditzen zait berakean antolatu duena, eta Juri ere hor dago, Juri txaketa bada azkenean, ezkerregalean jokatzen duen jokalari bada, prest dago hortara jokatzen, ez da bere errua izan azkeneko gola, baina bai ikusten da asko sufritzen ari dira horrez. Txartela eta ezinen nagusi. Juan Casares. Aulkian. Eta hori arazoa da. Badakizuzuk, aldaketa bat egin duzula, galtzen ari zerala, pixka bat aldatzeko dana aldaketa bat egin duzu, zentrala bat kendu duzu, eta horrek ekartzen dituen ondoriak goie dira, ez? Zu hori dena egin duzu pentsatuz, gero erasoan irabazeko zenulak askoz gehiago. Momentuz, ez du joko hori eman, Carrinosek, falta asko bai, baina bestela baloiarekin da gauza gutxi, jokaldi bakarri ikusi dugu, eta Alavesek aprobetxatu dugu bihar egiteko. Eta ikusten da, Real Union urduri, eta Alabe soin ez balimao erabakita partida erabakitzeko bidean. Atera du falta Alavesek. Minutu gutxi, bi. Lehen zatia bukatzeko bi eta hutsari da irabazten Alaves. Oscar Martínezek sartu ditu bi golak. Eta guztia parte handi batean edo hein handi batean Lezaman erakutsitako itxuraren ondorengo harturiko erabakiak, izan ere Sola jaunak berak esan baitzuen atzealde hori aldatu beharra zegoela eta birplanteatu Lezamako hutsak eta bestelakoak ikusi ostean. Egia esan, Alavesek arazo ondienak Álvaro Zerberarekin etxean izan zituen Galen, eta Miguel Sola iritsi denetik etxeko bi partidak irabazi egin dituzte, 3-2 eta 3-3, eta etxetik kanpo jokatutako orain arteko bakarra bintzat Lezamakoa galdu egin zuten gaur ere 2-3 dira galtzen. Galtzen duen bakoitzean ez du golik egiten Real Unionen. Galdu ditu bi partidu bitaut, eta gero bai Anoetan eta bai Lezaman bat eta utz. Oscar Martínezeko oso ondo ikutu du Salcedori, barrutik erditik sartzen zen Salcedo, azkenean falta oso arriskutsua. Bai, areko marraren gainean Salcedori egindako falta, lehen zatiko azken minutuan hirugarrena sartzeko aukera izango du. Hor da Laderok Salcedori egindako falta epaiek ikusi duena behintzat. Hirugarrena sartzeko aukera paregabea du Alavesek. Iraz egin duten baloiarekin. Marran. Atzeratu. Area handiko marran zegoen. Eta Ibon Gutierrez izango da, denek zerbait esaten diote. 3 metro atzerago atera dute. Hori, oain arazoa atezain antzako da. Nondik ipini esia. Bai. Erdian dagoela ematen du. Eta azken jokaldi horretan ere, Oscar Martínezen ikutua oso nahi izan da, Salcedo erditik sartzen zen. Ea ba, jokalari asko baloiaren ondoan, baloiaren inguruan, Salcedo ere ikusi izan dugu falta jaurtitzen. Salcedo eta Ibon, biak, irudietan. Horzillo ere prestatzen aldetik. Uste, Ibon Gutierrez izango dela. Erdiko jokalari txikia hortxe da Ibon, jaurtik eta Esira. Esira eta etxekoak hemen protesta batzuk entzun ditugu, penalti eskatu edo, orain kontrasoan Real Unión, Monterok bere atea utzi, area utzi,
eta kanpora bota du. Protesta gutxi egonda, baino nik zuzenean ikusita bat-ematek eskua ipini du. Aurpegia jogo beharrean besoa edo ipini du. Eta maitu da, ez da luzatu. Maitu da lehenengo zatia, Txaloak Alabesentzan noski jendea pozi Mendizorrotzan 2-0 delako irabazten.